Con Nacho o sin Nacho. Venga, déjalo a las 8 sin paz. Lau tragoa tarata, lau tragotan ustu, beste lau edateko inor behar ez du. Edan korriente baina pagatzie astu. Holan taberneria ezina beraztu, hau da edari zoragarria, niri gustatzen zaidana, Maria Jesus bihotzekoa, bete 16. Pagatzen ez badozu, zordosuna niri, parte mongo dautzat zeladoreari, ez emon parterikan zeladoriari. Astion pagauko dodaz, pitxer bat edo bi, hau da edari zoragarria, niri gustatzen zaidana, Maria Jesus bihotzekoa, bete 16.